Kaixo lagunak. Dokumentaletan naiz filmeetan beti istorio bat kontatzen da. Kamerak dena kuadro batera mugatzen du. Dela eremu naturalik zabalena, dela zerrailaren nabardurarik txikiena. Ondoren kamerak ikusitakoa pelikula batean naiz zinta magnetiko batean ezartzen da. Eta azkenik jasotako irudiak pantalla batean naiz telebista bidez ikusia aldira. Dokumental naiz filmeen helburua beti bat bera da. Ikusleen harreta irabaztea gure esperientzien partaide bilakatuz. Horregatik, grabatzeari ekin aurretik, geure buruari zer kontatu nahi dugun eta nola kontatuko dugun galdetu behar diogun. Batzuetan, dokumentalerako lan bat nahi izango dugu. Beste batzuetan fikzio erakoa. Erabaki beharko dugu alaber, non jarri kamera, noiz grabatu, zein irudi jaso eta abar. Galdera horiei guztiei erantzuten saiatuko gara datozen hogeta amar minutuetan. Historio bat kontatzen digutenean, beti bi gauza izaten dira gure interesa pizten dutenak. Zer gertatuko den eta protagonistek zer egingo duten. Gertakari hori ikusentzunezkoen mintzairan ekintza eta kontraekintza dramatiko deitzen da. Ikus ditzagun bi adibide. Lenda oso erraza da eta bi planotan eman daiteke. Jarraian ikusiko dugun adibidean, gertakari bera antzesten da, baina ekintza eta kontraekintza gehiago batu dira bertan. Ikus dezagun. orain gertakizunak garbi gelditu dira. Ekintza eta kontraekintza elkartzeko modu hause da hain zuzen ere, edo ikusentzunezkoren egituraren oinarria. <totik> Historio gehienak toki ezberdinetan garatzen dira eta proiektzioak irauten duen baino denbora luzeagoz. Ikus dezagun lehen bizi, muntaia material guztiarekin. Ikusi orain, azken muntaila. Muntaiaren bidez, interesik ez duten denbora horiek ezabatu egiten dira ekintza eraldatu egiten da historioa kontatzeko. Dena dela, ikusleak sentitu egin behar du, adierazten den denbora, benetan iragan dela. Muntaia, beraz, grabatutako guztia, ordenatzea, mostea eta lotzea litzateke. Lotura horrek emango dio, filmari, dokumentalari edo dena delakoari, behin betiko itxura. Baina zein da muntaiaren oinarria? Zer kematen dio erakargarritasuna historioari? Lehen ikusi dugu, ekintza bati, beti kontra ekintza batek darraiola. Edo beste modu batez esan da, une interesgarri bati, eiztariari hain zuzen, beste une interesgarri batek, untxiak, alegia, darraio. Hau xeda, oroar, muntaiaren oinarria, eta muntaiak paraleloa deitzen da. orain arte ikusitakoa ikusentzunezko baten argumentuari ezardi ezaiokegu. Hori eginda, ikusiko dugu une interesgarriak pertsonaia baten gandik beste pertsonaia baten gana iragaten direla. Hau da, ekintza bati kontra ekintza batek darraiola. Ikusentzunezko ororen helburua historio bat kontatzea da eta irudiak jasotzeko teknikari jaramona handirik egin gabe, esan dezakegu ikusentzunezkoak bi multzo nagusitan banatzen direla, dokumentalak eta fikziozkoak. Iztegietan dokumentala ikusentzunezko kontakizun bat dela esaten zaigu, non errealitatetik jasotako egoera naiz gertakariak erakusten zaizkigun informatzeko naiz ezitzeko helburuz. Fikzioaz berriz Iztegiak zera dio. Itxura egitearen ondorioa, irudimenaren sorkuntza. Azken finean, fikzioak errealitatea imitatu behar du, bestela ikusleak eluke ulertuko ikusten duena eta alde egingo luke.